Geldirik egonda ezin da bide berririk urratu, eta bide berriak irekitzeko bide lagunekin errazagoa dela uste dugu. Energia krisiari eta klima larrialdiari aurre egiteko asmoz, Arroabeko eta Aizarnako proiektu fotovoltaikoak aurkeztu berri ditugu. Urrats txikiak baina beharrezkoak. Zestoako udalak Aizarnako frontoiko eta Arroabeko eskolako teilatuen lagapena egin du proiektuak burutzeko. Eta Gipuzkoako Foru Aldundiak diru laguntza onartu egitasmoei bultzada emateko. Orain, herritarron txanda da. Bi instalazio hauetatik 2 kilometroko erradioan dauden etxebizitza, denda, elkarte eta enpresek bertan parte har dezakete. Autokontsumo partekatuaren bitartez, egunez bertan sortzen den energia zuzenean kontsumituko dugu. Erabakia komunitatean hartuta, proiektu hauen onuradun izango gara. Bakoitzak duen kontsumoaren araberako ekarpena eginda, horretara egokitutako instalazio zatia eskuratu ahalko du, energia fakturan aurreztuz. Zer proposatzen dugu? Argiola kooperatibari derrigorrezko bazkide ekarpena egitea. Ekarpen hau norberaren kapital gisa jasoa izango da. Inoiz bazkide izateari usteko erabakia hartuz gero, berreskuragarria izango da. Bazkide bakoitzaren faktura aztertu ondoren, kontsumitzaile bakoitzak ongi datorkion moduloa aukeratu ahalko du. Lehenengo aukera, 0,5 kilobatioko moduloa, 500 euroko ekarpena eginez, eta urteko 50 euroko gastuarekin. Bigarren aukera, kilobatio bateko moduloa, 1000 euroko ekarpena eginez, eta urteko 100 euroko gastuarekin. Urteko gastuetan, asegurua, mantenua, kudeaketa gastuak eta abar sartzen dira. Moduluan aukeraketan salbuespenak egin daitezke, bakoitzaren kontsumoaren arabera. Urriaren erdialdera arte izen emateak zabali ditugu, eta asteburu honetan Argiolako kideak irailaren 27an, 28an eta 29an Arroabean eta Aizarnan izango gara informazio zuzena eskaini eta argibideak emateko. Ostiral eta larunbatean 6etatik 8etara eta igandean berriz 12etatik ordu 2etara. Interesa duenak argindar fakturarekin azaltzea komeni da. Denon bultzadarekin egitasmoak aurrera ateratzeko aukera paregabea dugu. Beste eredu energetiko bati bidea eman eta tokiko energia herritarron eskura izateko. Bidelagun izan gintezke, bazatoz?